25 urte egiten ditu, orduan gutzako urte oso berezia da. Guain dela 5 urte bai ospatu genitula 20. urte horrena, baina 25 urte horrena tope ospatu behar dugu, eta ideia da Txirituko logon oinarritzea. Katzkabarran ateatzea zirko bataz, eta pixka aukeraketa izatea, ideia pilo bat atzeiteu, bai guk begiralek, bai ume baita, dena pixka parte izateko hortan. Aurten okurtzaigu akelarretaz etatzea, euskal mitologiakin asko lotuta, eta idea politia izaigu ze ez da oso tipikoa. Edurne zurita zazpi potxe izateko geha, eta azken finean egin zozte originala. Eta azkenen, hasieraten esan genuen danak berdin atatzeko errisa badalako, baina azkenen sartu genuen lio, eta azken zazpi potx, edurne zurit printzipa eta sorgina. Hortengo gaia erabaki dugu astronauta eta estelurtarrez ateatzea. Kopurua guztira izango geha 206 pixka gutxixo pertsona. Txintxek aurten Star Wars zateako geha, eta kopuratetik urtero bezala inguru izango geha. Gerozta gehiago ateatzen geha, baina bai ez da asko aldatzen kantitatea. Leheno gara bateko txiribitu zala 20 barra atatzeela, aurten ja 210 inguru atatzen geha, orduan saltoa bai izugarri izan da urte guzti hauetan. Denan artean 500 inguru geha, bai ume laguntzaiek eta begiralek. Aurten igoin dugu, aurten gaude 50-60 alde ume, la? Egia esan aurten pixka gutxi apunatu jala, ze azken finen urte eta gerozta txiki godianen gerozta ume gutxio daude, eta atatzega 380 aurten. Baina guraso dia 125 inguru pixka gehixo. Ateratzen dira mozorrok dira Txirituko logoko 2 pertsonai, diala Txoria eta Txirula, eta gero festa hori edo errepresentatzeko modun atatzea kandela eta globa. Traje mitikonak jarriteu, en plan Sorginana, Lamia, Mari, Basajaun. Pertsonaiak izango die Luke, Leia, Darth Vader eta bere soldadoak, 2 robotak eta Yoda. Eta trajeek aurten denak erosioak izango die. Sartuko astronautak, erabiliko gela tipiko astronauten abestioi, sarrera bezala, geodie kantalaiak. Teatzen dian musikak dira 25 urtetan zehar, guri gutzat esan gurotxuko beti geratzienak ez parranda eta ostras, zakizurtean abestia bat genuen. Gehien badia olako abesti, eta egia da pare bat edo la berri badaudela. Denetatik pixka sartuko dugu denen gustoa euteko, eta azken finean izu gazte guri regetoia, baina umekin ezin dugu jarri, así que de todo pixkat.